Ay, una gafadita. Me río. Joder, igual gauza asko ikusi eta ikasi ditugula, hanka sartu dugula askotan, baino askoz gehiagotan gauzak txukun egin ditugula eta ondo, oso ondo egin ditugula, egin dituzuela. Eta egin ditugun guztik, batak eta bestiak desde luego zintzotasunez eta borondate onarekin eta konbentzimentu batekin beti eta izan da gauzak beste modu batea egin zitekela. Gipuzkoa hobetu. Eta Gipuzkoa esaten deunean, ulertzen deu Gipuzkoa, ba herri asko, askokin osatutako lurralde bat. Herri txikik, haundik, hiriburua, ertainak, kostaldekua, barrukaldekuak, mendialekua, baiaretakuak, herri asko. Ze guk azken finean, ez deu ulertzen Gipuzkoa, San Sebastian, region, bezala. Izena, nahiko deseokia eta esango nuke, mingarria ere, euskaldun eta gipuzkoar askorentzako. Eta nik uste, momentua dala esateko autokritika asko egindala, EH Bildun, urte hauetan, esango nuke ere kritika asko jaso dugula zazpi urtetan, baina asko, gehiagizkoa eta askotan zentzuri gabekua, baina garbi, azaldu nahi dut eta zue badakizue, baina EH Bildu ez dala inor baino gutxiago kudeatzeko garaian. Badakigula kudeatzen eta ondo kudeatzen. Egunero demostratzen dezue hemen zaudeten guztiak. Eta badakigu inkluso oso une zailetan. Kudatu izan dugu krisi ekonomiko latzekin eta medio sistemaren aldeko medio guztiak kontra eukita. Eta alare kudeatu izan dugu. Hori bai, kudatzen dugu diferente eta hori da agian gustatzen etzaiona jende askori. Bildu ha demostrado con creces que sabe gestionar y gestionar bien, incluso en momentos difíciles y en contextos muy hostiles. No somos menos que nadie a la hora de gestionar. Eso sí, lo hacemos de manera diferente, que es lo que a veces nos gusta a alguna gente. No privatizamos, no aplicamos recortes en servicios públicos o en ayudas a quienes las necesitan, no pagamos dos veces las facturas, ni realizamos o construimos infraestructuras innecesarias, no venimos a la política para vivir mejor y, desde luego, no aplicamos enchufismos.